sortzi, 309, 310. Hemen txainitzan, flexio batzuk egiten, saio hasi baino lehen, topera hasteko. Earkin nijoa. Ikusiko zuen gaurko gonbidatuak ere martxan jarriko igu. Baina ni bitartian, bani joa beste flexio batzuk egitea. Eske topean nago. Venga, 311, 312. Irureunda berrogeita sei, 347, 348, 349. Zertu da bizu. Ostras. Zertu da bizu. Garrapaten dira. Inigo jauna, ongetorri. Hemen, ariketa ginda egin. Ze ariketa izua. Zertu da bizu. Flexioak, okoplak, edo tragotxuak, edo, Horrek ezin flexio. Estibalillo? Gero engo baina. Gero ingo jau. Zuge hori, zu niri platera erakutzit, ero nik zuri flexio batzuk. Katxi, jama. Bueno, hemen, Inigo Bizentz, kirol prestatzailea, hor ikuste jau, ete batian danoi martxan jartzen. Badabiz. Eta gaur ingo deuna da, plater osasuntxu bat, eta aldi berian, eurratea, eurraman. Bueno, lagunak eta Inigo, garatuko zuet pausuz pausu, nundik noa biliko gehan, petxai hau prestatzeko garaian. Bakizu edala asa bat, asiatikoa, bestia da paktxoia, txikillo dakala bulbu eta gero osto zabalagoak, eta hau da asa bat bezala, baino asiatikoa. Eta oso osasungarria da eta oso xamurra, Eta ingo deuna da, lehendabizi osto katea, tiretan moztu, eta ontzen jarriko deu pixkat. Zerrekin, batzu ja txikituta, limoian birrindura eta azuko pixkat, pipermina, hemen espeletako piperra dakau, eta gero, hau igual bronka botako igu pixka, baina hau astigar siropia dek, gozo puntua emateko. Hori beharrezko da. Hori beharrezkoak, hori dek. Baina dana bezala tamainan, ez da? Ezin dekena gau gozua, arratzalden gozua eta faltzeko gozua, ez da? Eta gatzare bai. Eta gatzare bai, ez da? Gatzare bai, gaur egun esatea, pentsatzen genuna, baina obia dala, ez da? Leheno beti izak kasu eta gatzak endu eta... Askotan zeinei komeniak onzerren zuti, horren arabera gabiz. Baina, gatza beharrezko da eta gozoti, bera neurri xantzak izan morun beharrezko da. Hemen egon nuan nutrizionista bat, anizan txonik, gatza refinatuak inzien biak zer da hori eta hoi basureta gota, ona erabili bintzen. Hori da, alba da, bai. Eta azukrian iguala, panela eta erabiltzen badu astigar siropia o estilla, tamainan ondo, ez da? Bueno, hau, azteko, oinarria izangoa, baino ingo jo, ohetxo bat, arrautza irabilatu batzuna. Hemen dazkau, 3 arrautz, dakau hemen limoia, dakau tipulina eta gurina. Arrautzak irabilatuko ditugu, goxatu lapikuan errebuelto bat egiteko bezala, eta gero, gurin pixka bota, limoia eta hau txikituta. Jarriko dugu hau, plateran oinarrian, gero jarriko dugu barazkiak, eta gero amaitzeko, eta gainean kurruskari pixka jartzeko granolatxo bat ingo dugu. Hemen dakau, 3 gilarra, urdai azpikua, txiki ingo dugu, salteatu, zagarrare bai txikituta bota, intxaurrak, eta gero astigar sirope txantxo batzu botako eskio, goxatu, eta plateran gainetik botatzeko. Ados? Ona, ez da? Jalei golan, egunero. Bai, ez da. Ia adibes jateko garaian, ze gustatzen zai prestatzea, zertan nahi sola... Gustoko prestatu, alba da, esebez. Baina... Jateko bai, gustatzen zai zukaldari ez te goxatzen? Askotan denpora atletik ez da. Lehi berdina gerta ezaite garik eta gafizikoak. Ikatzi da, Eta askotan, hemen beti zete honik, Euskaldunak berez jakin badaki zerreztamen janbir, beste tanetik jateot. Aldan guzti jateot eta tanetik. Baina osasuntxu jaten dek, ez da? Eus, ire txiene ikzukaldatzek, bikotiek edo zenit okatzen. Ez askotan nik neurik etxon, nire urte gixak askotan ez duzelako, igual etxin duen ritmo horrekin, eta askotan nik nirik etxot, edo kanpun jateot, eta askotan garbi, alegintzena garbi jaten. Ez da gato itxura eskasik. Umeke bazkazu, ez da? Iru, ez da? Iru mutil. Iru mutiko, Ani beste jan. Ostras. Eta zenbat urte eskatek? 11, 8 eta 2. Vale, neriak
11, 8 eta 1. Bai. Bai, irugarren eukin nil. Eta egia esan, betu, guk aurrenengo euki baino lehenuo, etxian ja, bikotian, jaten dek pixka traketz. Eta umekin iteik jarri teie berelekon, barazkikin, xerra goxatu, gixaua, zalda prestatu. Norberantzako ez deurantzako denpori hartu zuen. Baina, bueno, norberantzako zaindu behar da, eta hortagoaz. Ingo deuna da, hau, nire kontu, txikituket eta ontzen jarrikoet, eta zuk adibidez, behitu, hemen irugilarra txikitzen jun. Txiki dana. Bai, gorz puntxu hau kenduko jo, bestia lauki txikitan ingo deu, hau xere bai, eta hori goxatzen hasiko beha. Venga, ados? zuk esaten hasunet. Venga, zein ibiliko neban, Joseba, zuk esan hobeto moldatzea izena, Bai? Bai, Jago handixi guztu nik, ez? Bueno, hartu txikila, bai, zio, kuidoikan. Bueno, ni boltxo bat hartukoet, eta... Horre zeizaten da, labana bakotxak beran guztora? Bai, adibidez, a ber, badaude laban batzuk, aproposagoak diana, adibidez, urdaiazpikoa moztekoa fina eta luzia. Puntillatxo bat, txikiak, eta baino, mai gaineko lanak iteko, barazki garbitzeko edo fruta zuritzeko, Baskonian egokiena moldatzea izena, bai. A ber, adibidez, zerraduna bai ogila mozteko aproposena, bestia da mustu iteituk, bakoitza badaka beria, baino... Azkenian, hobeto moldatze zeanak inda, minik ezartzeko, aproposena hoxek. Vale, esto jakima. Bueno, adin berri, basatoz beste denboraldi batekin, ezta? Badatoz, bai. Zenbagarren denboraldia ja? Hau laugarrena. Laugarrena. Horre konfinamentu garaixin hasitxako proiektu bat izan zen. Bai. Eta hemen jarritzen dugu, ikusi deba, jentik etxin da bela. Kirola igual gupentzaten gendune baino jente gehiagoak etxin dago etxin. Eta eskertzeko baukela jarraipena. Eta postena, pilo, horrek, lana motetzu, baina bakizu bentzate, zure morun, zure saio honetan etxizun gauza, jentik ero erabiltzen da ben gauza, eta nipe hoxe da gatona. Bai, saio praktikoa ditu, osasungarriak eta biharrezkoak bai, ezta? Hori ze garrantzitsua izan den, azkenengo urte hauetan, bintzat bai kontuatu gehala, ematezun leheno kirolarintzako zala, baina kirola animalei guztiekin berdile, ezta? Eta gizakiak nola ez, ezta? Gu mundu errez baten bisigaz, errez baten teknologi pilo eta gau ingurun horrek askanin, batzuntzako komen nire, guz emat eta paraua egon, egunerokotasunin edo kirol gutxi edo movimentu gutxi, horrek beran onura tauke batzuntzako, eta horreta eruten gatxue. Eta gorputze mugimendu da, eta ja ikusi de, da jentik badaki kirola enbidela. Eta kirola enbide, adine txiki-txikitatik, eta sarren ape bai. Bai, esan deuna, ez da, sartzaruan oso garrantzitsua da kirola egitea, baina goentxe esan deken datua oso garrantzitsuek. Umiak moitu inberdik. Gaur egun, hainbeste, pantailatxo, bestia, eta historik ez, umiak moitu inberdik, hasi ezi eta osatzeko, ez da? Eta egun amaitxu aldabala, logurekin, eta ez pantaiakin atontauta, ez da? Neurriz, ibili danok ibiliga pantaiakin igual bai, baina, bai, ume bat mugitzen ez dan ume bat, nagusi gaixo bat izan alda. Zuzenin. Nik hori esate gainea, a ber, zuaitz bat gaizki astean nian, gero gaizki hasita gelditzen gaizki hasita, eta zuaitzak ondo hasi berdik, gero adarra moztutare hor jarraitzei gora, ez da? Edo bentsat, zuk gu, ita bezala edo guraso, zuk bentzak zuriak egin de, gero ja nagusi heldutasun horretan, bakoitzak zer nahi da benda, zer eskatzen da ben, ja heldutasun puntun, ja... Beste histori bat. Zuia sasartzen hor. Bueno, txikitatik hori guk erakusti, zer ikusten da ben. Nik uste hori beharrezku dela. Eta garrantzitsuak azkenian behaiek esatiak inbakarrik ez balio, ikinin biharrek, ez da? Umek iteiek ukite jauna azkenian, ez da? Duda bai. Nirik honik dagaten kalidadezko denpora igonena, nire umikin etxin, lasai gazenin, da kirola etxin da, beti zate hor. Ze kirol mota iteituk zemiekin? Tanetik. Tanetikan. Asko ja futbola, nahi da ezin, futbola hor da eta guztoko da bete haitxizu, baina... Eskupi, palas, futbol amerikanoko baloia asko biltzenaz, eta patinetekin da bai, bizikletak, alegintzenaz aldanik eta nik nieltzenaz zenik kiroleta bai. Desberdin asko egin, ez da? Bai, da egunerokotasunin alba da erreze heltzeko kirol bat. Ez dutxoa zeruten asko eskiatera, ez dut eruten hori, baina beste guzti egunerokune guazen plazara horma batei eskupi mega ba. Nik ikusi aldot pelota partidu bat,
Zaldeko 6etan pelota partiu eta 7etan ja semia egita beotu xasiatxuaz, bai, da ja eskubin jokatzen nabil. Igande baten etxera juna horretik. Kalera bajatu eta jokatzen nabil. Zatik azkenien umeek ere bai nekatu berdile, hori, kirolaiten, goxatzen, da kirolakitik ere burua bertan zentratu, eta taneako balioik azkenian, ez da? Bai. Eta eure behobeto daz. Eurapen ikuste kirolainde gure modun. Garune bestera batera du, ez da zain elektriko edo... Ez da zain beste bronka gaina zu bagizu. Mutien artean be, hostik eta nahi bari be. Sí, bere, argina no bezala, bostume eta gero alaba. Nik uste, ja, irukin. Vale, irukin nahiko. Oiko noan, alaba, Iru indituria da, argina no esateko erdilla, guandik erdilla. Ni bosgarren anauk. Eta ni gau bosgarren semia gaina, gero torri guan alaba, Bai. Eta egia esan, etxian xarma ematik, jendi altia, bizi posa, eta horrek egazten mantentzeik, Bai, zukon urte bateko nik biku, da gaur bertan, ikastola juna horretik, ze bixigarri, bi urteko ume batek emotetzen bixigarri hori, korrika da. Gazten mantentzeik, gerriak gora aurrea beste ezin geldikan egon. Aberastasune da. Bueno, eta hoi gaztetasuna, gero, bueno, heldu tzegeanian jarraitu berda, baina gero sartzaruan, bai, gaur egun ze importantzia eman zaion, sartzaro aktibo bat eukitzen, ez da? Bai, zelen nik uste sartzarora heldu dizenak, ez lehen heltzen ziren pertsona bardinak. Hau da, ja informazioi gehiago da, eta baki hau gorputze mugimendu dana, eta sartzarora heldu horora heltzen dizen pertsonak, beste kontzientzi batea heltzen di. Da, ja ez da ben nahi hemen dihun. Hau da, gizaki modu nahi dugu gelditxu hemen. Eta ondo aldan neurrin. Hori da, osasuntxu mantendu, aldanik eta indartxuen, eta indarra lantzen espada, gorputzak bi hori hauke. Bi punta esango den duen, da bata da, onura eta beste kaltea. Eta horri bilibizara. Eta beti alba, hori da, zu beti alba, onurarain da kalte pixkat, eta onurarain da kalte pixkat, eta onurarain da kalte pixkat. Hoi nire aitona, esatezin, donde no hay orden, hay desorden. Eta garbitasuna ez da honlekun, zikintasuna dago. Eta bizitzan, ez da? Piskat inin behar da, eta hor jolasten ibili. Eta gehore bai, nire harritu, azken aldin ikusteana da, zuk esan desuna bai, indarra inberdala. Indarra. Ez da? Lehen ematezun ariketa fiziko xume bat, o pasio txiki bat ez, baina esateko gaur egun giarrak eta ondo eta osasuntxoteko indarra oso garrantzitsua dela. Horrek zentzun hau gehitxezune da. Gure egunerokotasunetik kanpora, kirol maia bat nahi duen lortu edo adin berren helburu deo. Adibidez, hasi horrekatik, baina horreka eukitzeko indarra bidot. Indarra eukitzeko koordinazio puntua belandun bida. Orduan, etxen da hor, adin berri moduko saio bateaz, planin bateaz, egunerokotasunin, hainbat esparru jorratu, gorputze, aldanik eta gogorren egoteko, egunerokotasunin, ez atrapateko orzai. Hau da, hona ikusten, nire gustoko pelikula bat, imagina, nire amuma, ez da, 92 urte. Sofan, ordu eta erdi, pelikula. Ordu eta erdi, gero, 92 urteko pertsona bat, apur bat gihartxu espada, ezin da, bera bakarrik, sofan, ezin dalako, adinak berak eruten zatxulako horretara. Orduan, nire moa etxematzat, ariketa batzuk, pelikula hori tarteko, baina indartxu bada, beran gorputze giharrak landute badaz, gorputza memori bat auk, eta hori indar hori, ez da juten egun batetik bestera. Orduan, horrek di niretzako adin berri dakarren zentzunik onenak. Aldanik eta indartxuen mantendu, zen nire amumak ez da unai maratoi baten, ez du behar. Nire amuak ez da ubir 20 kilometro oinez eitxi. Erresistentzi ilusio hori ez da ubir, nire amuak bidea. Kardilloa baino garrantzitsuek indarra orduan. Kable batekin, etxin kable batekin, estroposu txiki baten, jauzi, eta hortik igo bida nire amuma. Hori da indarran zentzunik onena. Eta gero, indarrak emotetzu, beste danak, indarrak emotetzu, bihotz potente bat, ez igual luzaurako, baina bihotz potente bat, eta upadantzako eta bar, artikulazioiko betzen di, hori adinakin begaltzen goaz, artikulazioik, azkari muskul hori tendoiaz, artikulazioik gogorlotute bada, borrepe hori, dana onura. Hori azkenean eraskotan, esate, kruzatu bat, ez dakiz, eta indartxu balin bau, batzuk hasta kruzatu puskatuakin ibili teituk. Futbolen da dana. Baina ez bau fuerte. Hori da. Edo opera aurretik be, dana gomendatetzue. Opera aurretik, rehabilitazio bat, indarra inda, etorri, ze gero ikusi da, gero ebakuntza eta gero, hobeto dala, pertsona hori harina heltzen da ondo gotera, indarra lan dute operazio horren aurretik. Onna. Bueno, guandikan asko jarretu berdu ikasten. Oso ondo indeka. Oso ondo. Hemen jarriko jau pixka gorretzen.
Gero, aurrena irugilarra botako dugu. Gero, botako dugu urtai azpikoa, bero gutxio berdula, eta ondoren zagarra eta bai, baina lehen dabezi erreportaia ikustea jungo dugu, bale? Aitorren ajungo gea, eta Aitorren baratza, ekologikoa eharra, eta gaurkoan erabilideun barazkia eakutziko dugu, petxaia, guazen ikustea. Apa, kuadrilla, Aitor eguren naz, loiun gaude, nekazari ekologikoa eta gaur asa txinatarra edo peptzai ikusiko dugu. Familia, hemen dugu asa txinatarra edo peptzaia. Kruzifera, loreak gurutzantza dute, horregaitik dute izena. Europan betidani jandaben gehiena asatiak izan dire. Hemen dugu. Asa txinatarra, eta bat hartuko dugu. Hau da, gaurko altxorra. Eta dakizunez, Asialdean asko konsumitzen da. Batez be, Txinaldean. Eta Txinan asaki desberdin pilo bat dute. Zenbat eta gehiago, asa txinatarra edo petzai, gure artean ez da oso ezaguna. Ikusten dozuenez, asa antzekoa da, luzeago, eta ikusten dugunez, pekak zabaloaga ditu. Ez da hainarin landatzen, pizkat beranduago landatzen dire. Hauek beroa ematen badie loratu egiten dire. Bordun, normalki udazkenean eta neguan landatu egiten da. Gero, udaberrian hasten direnean, garatu egiten dire. Hortengo ustea, ez da beste aseatien bezala izan. Beranduago landatzen denez, ondo etorri zaio, ondo datorkio izan den beroa. Azteko, gero egiten hotza behar dute, eta izan dute bere. Ikusten dugunez, ondo egindak. Asa txinatar ezaugarrien artean azido folikoa eta omega-3 ditu. Horien aparte, mineral eta vitamina asko ditu bere. Beren onuren artean oso ona da digestio aparatorako eta bihotzerentzako. Eta sukaldean erabilerak asko ditu, bai gordinek entzaladetan, bai egosita, bai salteauta, edozen modutan jan dezakegu. Eta zapore aldetik nirik ikuspuntua emango dutzuet. Neu, ia gabero jaten dut, entzaladetan, eta bertoko asa, baino askoz finuago da, oso gozoa. Gero jaten dugu entzaladetan gordinik eta jogurtarekin. Gozo samarra. Hemen, moga barazkitan nekazaritza ekologikoa baino ez dugu egiten. Nekazaritza ekologikoan, dakizunez, kimikorik ez dugu erabiltzen. Hori da gure ikuspuntua nekazaritza artean eta gure bizimodua. Horregaitik, etorkizunerako barazki ekologikoak hartu behar ditugu. Gure produktuak non saldu, guk normalki saldu egiten dugu gure kontsumo taldean. Eta gero, azoka batzutan, gitzitan, saldu egiten ditugu, hemen inguruan, Uribe Kosta aldean. Bueno, kuadrilla, gaurko txangoa, amaitu da. Hemen dugu, asa txinatarra. Badakizu non gauden, Boga, barazkian. Venga, kuadrilla. Aupa, Aitor, eta gora gure nekazariak, Eharra, Hombre, eharra baino, eharra hua. Zeatik, beha llegabe zejan beharrezkoa. Gaina ekologikoan, lurra zaintzen, elikadura zaintzen, eta gu indartxu jartzen, ez da? Hori bideu guk. Dudik gabe. Hori bideu guk. Bezarka da hundi bat, eta urrengoan mogaino jungo gea. Zure erreportaian bila. Bezarka da hundi bat. Gurian jarraiteko, hemen irugilarra martxan jarri da. Urre azpikoarekin berdina ingo deu. Eta nik, arrautzan nire abaiatua prestatzeko dena txikitzen da kudeatzen jungo naiz. Bueno, saioa, zeukiko, ordutegi berdina, jende berdina biliko esate lehen gortian bezala, zen badakitor nutrizionistak, geho zaudetere bai, jende medikua, eta netik handakazu, ez da? Bai, adimen kognitibu lantzeko, bastalako gorputze bakarrik hemendik bera, garuneko giarra belandu bidalako. Hemen puntxatik da, hanketeko askazeletan jo, dana, bihar da. Eta bai, gero nutrizio kontsulta, mediku kontsulta bai, beti da zelako horre, oiko galderak askotan dudak, jatekuaz eta zehan bidan, edo zer zerrekin, eta galdera asko da zorre, askotan ez duguena galdetzen,
Ja, esatezu, hau jakin biko neban, ba, da ja ez duzu galdetzen. Eta hor gelditzen zea, bizi guztitu da horrekin, ba, horrek arintzeko, edo zabaltzen dizen kontu asko ez dizenak egixak, eta bueno, horrein dugu lanketa bat, dudak eta ondo hori txeko, eta gero ba, informazio egisa zabaltzeko, eta gero ba, pilita xarpaz, niaz kiola itxen. Kiola itxen, elkarrekin, ikusi zuet. Horregia esan, bai, elikaduran ere, jope, azkenengo urte dagoetan, ez dakit informazio gehiegi da hone, bai, gauza gehiegi, esatezu, batek aragila txarra dala, bestiak, barazik ez diala janber, hori animalintzako dala, bestiak, eta nindik modu junberna honi. Eta azkenian koipiak ere bai, batzuk txarra dira, hombre, egia esan, ia normalian badaki egute hori azuklen esan duzun bezala, Euskal Herrian segatean da nola gan behar dan. Baina gaur egun, esatezu, mateu, aguakate gabe, ez dago gaula, omega 3 honik handatzen. Sardina batzuk gan, oliba batzuk, Tolosako, hau askotan esan dut, Tolosako babarrunak ez dugu jaten, ez? Da gero txinatik egazkin indatu zene baiaz dugu di, egunero. Ez hileik, hori ez da... Garestio eta gainea ez teko bia. Ez da, bila itukonak, baina... Gure lurretan besta azten hori. Zorriken bidaben bidaia eta... Osa, nik uste, ba igual gure gurasuk eta ez ben euki hau sasoi, ba beste garai batzuk eta euki belako, gu justo janari larrei dakau, osa, dakau birdoena baino janari... Soberan. Gaiek egunero babarrunak, ez itxolako beste ezer, ezta? Bai. Eta, hobeto guazen janari aldetik, gero ze pasada, ba, guri izkule, ba... Eure gozi pasaba ben, ba, gure lehengo belaunaldisa gozi pasaba ben, ba, guri ezer ez faltatzen, goizitan hau, bestetan hau, eta Mosku askotan jakin barik edo jakin da, ba, igual ez dizenak jateko on asko, ba, publizidade aldeatik, eta... Hori bakiko, bai, goizeko galleta horiek, eta geho arratzaldeko pollo industria horiek, eta... Si hori garbidak, hau, ez tala ona, nik hori adibes... Bakit, bueno, jendia zeliako dana, ezin dulare irina jan, baina jendiak esate, jo, ni... Zeliako dieta egiten hasi naiz, da asko sobeto sentitzen naiz. Karo, pizza kenduek, pizza txarrak, kenduek arratzaldeko bollo eta gaieta txarrori. Eta baina bakak hori ere bai, baina osasungarri jatia, ez da? Ontxe mozu. Neurrin. Hortxe mozu, Nitzako hoxe pasaten da. Askotan bestik behar da benak hartzen dugu geutzako, eta gero danak dakixe danetik asko. Eta gu adibidez niri gustaten gaztaba naia bateaz nutrizio kontsulta horregatik, ohikuk dizen gauzetara junbi gazelako berriz. Etxin-etxetan jateku da honena, duda barik. Eta gero hemen, Euskaldunak edozein tabernetan, edozein restaurantero jatetxe sartzen za, eta hemen ondo jaten da. Bai, no? Eta hemen... Bai, gixatu itea, goxatu itea, osagaiak onak dira. Hemen ez da zu janari bizkorrik gutxi. Espada betiko markan dixak, hemen sartzen za edozein Euskal Herriko, edozein jatetxetan, da jateku hona da. Bai, horra kasu, bai, atuna kontxerban, o arraien bat plantxan, edo xerra hon bat, barazkionak. Eta genti bada, beti menu aldatzen. Gentek espada baldozu beti menu berdine, baina jente asko dan lekun, bakizu beti ongo dana beti. Gaur lapikoa. Gaur egozu, arrozetik, eukiko, irratu apur batekin. Gaur grasakin apur bat geixa. Gaur ez dakizer. Lehenoko historike bai, nik hor, adibidez, leheno babarrunena aipatukenak, leheno esatezian, babarruna asakin, emategu jatezuala, hoi bakarriz txolako bez, baino, babarrunak asakin jateitukenean, ematikeen ez, ire gorpuzake, hobeto hartzeik dana, eta bai, asan propiedadek eta babarrunan propiedadek, ez da? Horrek dira, nutrizionista batek emon aldotzuna holku. Horre jadi, beti izan duena, lentejak arrozakin, aminazio guztik eukitz. Horre dira jugada batzuk eta horre ikasita ja badakizu. Horretako da nutriak eta junen bizara kontsultara ikasita jarraitu. Baina benetan txarto dagoena kendute, hemen ez da, dano osasuntxu. Eta gaine esategun, efekto rebote hori ezka, askotan ez, dieta hori teiat, hau kentzeiat, bestia kentzeiat, eta geho... Baina danak entzekenian, baina bertan ebai geho falta batzu da azkak, ez da? Orduan, inberdekeneat, bezka danetik... Zuk esan duzu pizzak, ez da? Bai. Batzuk lehen jaten ben, imagina, 8 gaieta goizetan, eta gero 2 pizza. Eta hor nutrizionalki igual, ez da nutrienterik. Eta hona itxizu, 8 gaieta jan beharren hil lau, eta pizzarik ez. Ono, badakazu, lehen baino, ondik da geixa eta kalori gutxio. Hori, betuzak, batek esplikatu zitxan da, esatzen zitxan. Ibetuzak, jartzik enian kotxiak gasolina falta zaikela, ez da? Aire kotxiak gasolina erabiltzeik, ez da? Ik diesela botatze jok,
Eta bete itek, ez da? Bete eta ziok. Baina kotxek ez garrakatzen, Ona da, Hemen gasolina berdina, gasolina berdi, ez alde gala. Eta barretxo, zeniri pasazta hori. Bi botaiok. Dieselari, gasolina. Oitu gasolinakin, kotxe gasolina, gero diesel hartu eta gaut. Baizu hori tubo bat, ez du jakin, baina tubo bat. Fina sartzen, baina gasolina ez bestian sartzen. Gasolinire beti sartzen da. Sartu da, tanke oso da kotxea bilez. Bueno, eta zein dia elikaduretatik behitu, guain hau txikitu nahi. Bai. Kendu jo bihotza, eta bestia lauki txikitan nire bai, eta bertara botako du. Asali bai. Sartzaroa jute gaitu genenian, zein dia ez dian falta behar elikadura gure gorputzian? Hombre, ez dizena falta bir beti izaten da, ez? Koloretsu jate hori, frutalak eta beti gombidi, proteinak eurape bai, bai aragi edo arrainetik edo arrautzetatik, arrautzak beti dakau eskuren, nitzako proteinak base bat izan biko zan, eta gero askotan, astu edo ez dakitu itxura den ura. Bakit ez dakarrena... Buruko minata, ura ertzaten. Hori da. Hor, deshidratazio punto bat egon alda, nik ez dut esango badanik horregatik, baina ure bai, ez? Askotan astu itxen asku urerati, eta gero badakit ez dana elikadura eta loa. Askotan lo falta bat da. Hori beharrezkoa. Orduan, koloretsu janda, frutalak eskure eukitxe, kilorakin apurba vitaminak eta mineralak eta ondo sartzeko, frutalak, kolori dakarnak urtarokuk, tokaten dana, betiko proteinak, eta gero ura. Etzako, base hon bat izan alda hori. Eta gero, beste frikismo baziok, nean eiak ala idek, eta nire hain aukeaten, Bai. Itxasoko ura eatia. Esate guzti izaten behar osotasunean, deshidratatu larrei, gatzak egin, mineral egin, gasolina hori, oktano larrei. Oktano egin. Baina, nahiak ite ikena, ite jauna, porque nire hasi naukiten, laurden bat jarri itxasoko ura, eta 3 eren minerala. Ur normala, botellakua. Botellakua. Eta horrek esateu dala, hospitalea jute izenean, hartzeken zueruan, kantitatea dakala gatzana. Osmolaridade horretan izango zen. Horretako ura dagarren osmolaridade. Osmolaridea, bale. Oktano barik. Ikaratuko ja gehi, nik pixka segita hasi naukeaten. Nik guztoko gotelako, nina aditu olako hausetan, nik guztoko eta jarretzen. Esaten du, itxasoko ura dazkala gure gorputza dazkan mineral guztik. 118 nutriente horiek, ez? 118 eta inbeste juna izuzen zen zoz esaten behar. Eta gu itxasotik atea gintuanian, animali berezi hori gintuanian, itxasotik atea gintuanian, urak salinidade hori zitxekala. Eta horregatikan, ura portzentazekoetan jarrita, zuerua bezala dela, eta gutzako ekela, zioken gauza honena, itxaso dazkala mineral guztik gu behar ditugunak. Ez dut esango esetzik. Zuzentuak. Ez da zuzenketari. Ez dut esango esetzik zenip ez dakit. Da gero hau bauzoran, zema eta geixo entzun. Nik esan dian, entzun diat, onean nahi kontatu ziak. Bien hau kimikaria eta hau... Baina entzut esu hola handa, errezoirik ezkako falta. Esatezu, bale. Baina, karo, gero jakin bide hori uren nundit atorren, zen nutrientetan, zen toksizidad euki aldaben, da bar eta bar. Eta gero hon, zuk izaten dozunakin be, ez bakarrik edan, baizik eta, adibidez, makarroi batzuk, ez da, zu makarroi batzuk eitzuzunin, horrek eukiko rau, almidioi bat, eta eukiko rau beran nutriente batzuk, integrala bada hobeto, eta hau eta bestea. Zuk urrori bezaten dabe itxosoko ura zeitzen bazu, ezerreztaben, ero nutrienterik ez dagarren makarroi horri be, emotetzen zule itxasoko horrek dagar hori, ez da zule zetan eranz, baizik eta makarroi edo arrosari edo ura zein dako. Egosten deunien gatza horregatik botatzen zio, ez da ez desmineralizatzeko produktua, ez da? Eta dauke, etxizu, superpasta bat emon. Hori entzun dotelako, bakitelako nire ingurun begenti holanda biena. Nik ez dote daten, baina ez na bat kontrako. Osea, sinesten edo ez sinesten... Guk itxaskiak egosteko, beti jungaitu gondartza uran bila, betxu. Eta adibidez, lanperna batzuk, edo otarraizka batzuk, hori egosteko, itxasoa jun, itxasoko ura hartu, hor egozi, eta hor baino hobeto egozita ez teke zerrekin gelitzen. Eta gero ez gaitu guten, Zarauzko erreka, o getaiko molla, bila, baizik eta... Urten, tablakin pixkate artea, itxasotikan, eta urasalen ez diu hartzen. Pizka buzeatu, eta 2 metro urazpitikan hartu, zaitan hor garbillo dago. Toxizidadiak eta azalian gazomendiak gehiago. Betxu, nik... Hola, nitxoki. Igarritzute, sartu nazenin igarritzute, esan dut. Hau badabili, haure gatzakin edaten. Baina, a ber,
gure urori jartzen baina ezke une oro urori ean ber, baina hordakak etxian, eta egarriak akenean bere freskagarri bat beste zeo zertu, ba horri tragozka bat eman, eta ez dut esango kontra nazenik, benetan. Vale? Jose, hau txikixagoa edo zer, hola non? Hola, ezin bezio, betu hori ja hemen botako dugu ja, zera, ibirikoen gainea. Eta, adibidez, adinean aurrea guazenian, ebai, esaten guen bezala, egunero inberda kirola, une oro, egunian 3 ordu, pixkatekin nahikoa dek, zer maiztasunekin inbiar dau kirola? Vale, normalin 3 adinera behire, ez da ninolan impacto handiko kirola eta nire gomendixu da, zeo zer, baina egunero. Bai, gutxi, ez duzu bilatzen helburu ez da indar maksimoa eta auta bestea, indarra edo mugimendu da, orduan, nire gomendixu, nik beti alaintzen az egunero etxi. Egunerokotasunin, gutxi bada baina zeo zer. Pasiara txiki bat, eitxin ariketa batzuk, askorek badakit eitxin dagena adin berri eta gero oinez etxera jun. Aktibo egon, egunero. Eta aktibo egon da, erosketakin ego etxera 3. solairurea. Eta aztentzorin sartu, poltsak. Hola nea txerrendua jun. Ariketa gauza, detaile txiki horiek ez da laguntzen dira, ez da? Hoxe da, bai. Nitzako gomendixu egunero gutxi, baina eta gero ja beste maila bat ajuten basara, batzuk ez, batzuk deskantzu idabe, ja beste helburu batzutaz, gorputzak adaptazio batzu dago, errementa indozu igual giarrak, eta hori beste kontu data. Baina 3 adinin, aktibo egunero. Bai. Bueno, hemen txe, behitu, hemen gainetik botatzeko kurruskaria, prestatuta. Hau ingo deuna da guain, behitu, Urtanto bat botako ziot, tanto bat bakarrikan, horrela jarri, eta bere vaporetan egosten jungo dia, eta ingo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo gea, bale? Eta gero gueltan arrautzan ingo deu, haure bukatuko deu, eta platera eratuko deu, eta jarrilla gariketa batzuk iten, Saine behar. Jarrilla gariketa. Venga. Zeo zeingo jau. Dikitiat agrogin, balillo harrik horrek. Ureta barrun. Agrogin, bazerrin, desbrosa hori hartu, eta gero, zuetzak imatu, eta holako egite eskiat. Ez da txarra, Ez da txarra. Moitzia dek asuntua. Bueno, zehazki, jungo gea Miriam chef integratibana, eta ikusiko zuek gaur ze entxalada, bueno, ravioli batukin dator, hola, neuko entxalada batekin barruan. Oazen ikustea. Eguardion Joseba, hemen Miriam, Baliarra indikan, Miriam chef integratiba, gaurkoan kozinatuko ditugu kalabaza ravioli batzuk. Oazen kozinatzea. Gaurko errezeta honetan, neguko ensalada egingo dugu, erabiliko dugu kalabaza, tipula, romaneskua, brokolia, azalorea, boniatoa eta gero apaingarri bezala egingo dugu vinagreta moduko bat eta botako dizkiogu fruitu lehor batzuk. Normalean ensalada hitza entzuten degunen, etortzen zaigu burura, tomatea, letxua, eta hoi pixka bat neguako hotza izaten da. Eta gaina tomatea ez daukagu garaikoa eta zapore gabe oten da bain egun. Orduan, neguko barazki etekin ateatzeko, ensalada bat egingo dugu. Lehenik eta behin hasiko gea raviolik iten. Hortako egingo duguna da. Kui hartu eta tipula eta krema bat egingo dugu. Krema horri agar-agarra diluituko diogu, irakiten jarriko dugu, eta gero bandeja baten utziko dugu gogortzen. Eta gero ozkailura sartuko dugu. Gaur garaian garaiko produktuak ditugu. Ekologikoak, eta bueno, prezioze bai hobeto ateratzen zaizkigu garai hontan. Haue gaina naturarekin batea juten balin magea, naturak momentu hortan ematen digu, momentuan behar ditugun elikagaiak. Hauek ondo dijoazte, vitamina C, nekatuta balin magaudere bai, ondo datorkigu. Katarro, gripe garaiak datozte, bertan vitamina C daukagu eta horrek lagunduko digu hobeto eramaten gaixotasunaldi hori. Vitamina A, B, C, K bai dauke eta horiek gure sistema immunologikoa fuerte ukitzeko ondo etorriko zaigu. Agar-agarra alga bada, da gelidifikantea. Kasu hontan, tekstura bat emango diogu krema horri ravioli moduan egiteko. Eta aukera politxa da teksturekin jolasteko. Hauekin egin daitekena bai da gelatinak. Bai, hor jolastu nahi degunen sukaldean, forma desberdinak ematen eta tekstura desberdinak ematen, agar-agarra erabiliko dugu. Erreienoak egiteko, vaporean egingo ditugu. Alde batetikan lehenengo jarriko dugu azalorea. 10-12 minutu. Aldente gustatzen bale mazaigu, 12 minutu.
Gero, romaneskoa, beste 10 minutu izango dianak. Zatituko dugu brokolia, 8 minutu, eta brokoliakin batea boniatoa jarriko dugu, bai. Beste 7-8 minutu. Ondoren, hartuko ditugu vaporean egindako berdurak banan-bana, amasatuko ditugu pixka bat olio eta ozpinarekin, eta hoi, relleno bezala erabiliko dugu. Romaneskoa, ikusten dezuten bezala, brokolin familikoa da. Zaporez, suabegoa, igual densogoa da bezala eta gehiago behar da kozinatu. Baina berdin-berdin kozinatu genezake. Eta ikusten dezuten bezala bidazte gauza politxak egiten ditu naturak. Relleno modun, jongo gea rabiolitan jartzen. Eta rabioliko beste tapa bat erabiliko dugu, tapa moduan. Ondoren, vinagreta egingo dugu eta frutu lehor batzu botako dizkiogu apaingarri bezala. Animatzen zaituztet errezeta hau egitea. Ikusten dezuten bezala, osagaiak oso erresak dira, edozein lekutan aurkitzea dauzkazute, inkluso etxean eukiko dituzue. Bakarrikan izango litzateke testurakin, agar-agar horrekin jolastea. Bestela erresa, diferentea eta barazkiei beste etekin bat ateratzeko aukera. Joseba, ona hemen gaurko errezeta. Udazken neguko barazkiak eta entxalada jateko beste erabat, ikusi dezute zer esadan egitea, animatzen zaituztet etxean egitea. Eta horrela, hurren arte. Aupa Mirian, eta gora zure ravioli hori. Zer ez eta berezi indiken, koloretsua. Usainak inda hori guzitxe gozenan dira. Gozia, laizter gaituk hemen, Zekia eta hau bukautakoan ariketak egiten jarriko gaituken, gaur egun ikusi eta eso ze jaten. Bueno, danetik ingo du. Bueno, hau martxan dakau, eta hau amaitzeko, falta zaigu, intxaurra ere txikitu eta botako izkio, nigo, eta gero, nastigar sirope pixka gainetikan amaitzeko. Eta hemen, behitu hemen, vaporen egon dia, 5 minutu, guain tapa irikiko jau, utziko dugu, vapore dana juten, eta ja jateko preste hongo dia. Eta, jungo naizena darre bai, arrautzak indako irabiatua prestatzen. Hori bai, irabiatu hori iteko garaian, azkenengo 5 minututan jarri berde martxan, bestela gehiagin zaigu. Orduan, berotzen jungo naiz hartaia, baina lasai jungo gea. Honek zema nahizuz, itxua txikixagoa. Pixka gehioin, bueno, dana egingo jauta, dana motata, bai. Horrek kalteik etzi gugin gota. Bueno, ariketak egiteko garaian. Bai. Pereza, hori deporte nazional, esate edekela, ez da? Alperkei puta hori, Alperkei puta hori, ez da? Danotak hau, nipe bai, Hombre, danotak hau. Nola kendu behar da hori, nola, hori erronka gogorra, jendea hori... Bai, hasieran nire gomendixi beti izaten da, lehenengo hasi gustoko gauzak etxen. Osea, ez derrigortu, zure gorputze, moda batera, edo bestik eitxin da belako. Gustoko zer dozu, hau, egin, gutxi, baina egin. Eta gero hor da, momentu bat heltzen da, igual askotan esaten dugu, baina oitxura batek beste bak entzen dugu. Hau da, zuko oitxuri bakazu janda gero, sofan egoteko, oitxura hori kentzeko aukera bat da, oinez eitxite, oitxura batek bestik entzen dugu, batek bestea. Da gero heltzen da momentu bat, guztok guetxen dozunin edo, ja ikusten dozunin, bueno, so zerren bida. Gaina ondo torte zaikela. Bai, da momentu bat, gorputzak igual bizizazu zupe. Ez dozunin eitzen, falta. Hori gorputza, hori danok bizi izan dugu. Gorputza alperra da, esatezu, ez totengo, eta ez duzu itxen. Baina momentu hori heltzen da nint, da ja esatezu nint, ostra, ja nahi dut jun, nik nahi dutein, hor irabazizu. Hortxe irabazizu. Hori sentitzen da momentun, edo kirolapur batein, da geroko sensazio hori, gorputza parnatzen da benik. Berdik, gero eskatu itei gorputza. Hori, dopaminak, endorfinak, honek, esaten da ben, sustantzi guztik askatzen dizenin, horrek engantxaten da. Ez da sufritu bihar. Jo, puntu batetik gora itekenian ebai, ja, kaltegarri izatea eta dana, zeka gorputzantzako, ez da? Hori da segun zelburo. Ja. Kirola rendimentu bihurtzen da momentun, ez daukezeltan osasungarria izan. Guk bilatzen Kirol duena da... profesionala azkenian iaia ez dek oso osasungarri askotan, ez da? Ez, porque hor pioa lesio gonaldi, da hortik bizidi, eta beste, edo helburuk, zukizasun moden profesionalati, gurik ez. Guriti, osasun... Honena izan behar dek, eta hemen ez dek hori... Guk ez. Gure gara ikurre da egunero zehozein, lagunekin egon, jana apurtxu bat, jana alba da gainera, kirolak emotetzu aukeri, jateko apur bat gehiago bai, ez ibiltzi horrek kaloriak eta hostia kontatzen, ez? Kirola izu, gorputzak eskaten dutzunan arabera aldozu jan,
Bat bari, bat eta Zer erdi. pentsatzen dugu hori guan esan dekela kaloria pesatu urde espikoa pixatzen, bestia pixatzen, gaur egungo telefonuak, ez ekizen pausu inditut, eta ezakizen. Da, saltzen da benak ibili ez. Ja. Ni kontran. Bai, eta? Helburu bat bada, helburu finko bat bada, gabi ziruerna dina behire, baina hori ez da gure helburu. Helburu bat bada, profesionalki hortik bizinaz, o nere fizikotik bizinaz, edo nere sare sozialetatik bizinaz, eta nere imagenero irudi hori bada, ondo, einen bizu, beste lan bestatek engo dau zure ordez. Baina guk, gure helburu ez tala hori, keba. Horre, alperrik ibiltzi da, zu etxin eitxi morun, zuretzako zapatiak korregan eitxeko. Zapatiak eitxin dabe. Ingeneru, lokarri xe lotute, horpuk ondo ipinitxe, kolorit, zuguten zera, zema balixo dau, da kolori aukeratu. Da, listo. Ezin zara, erotu gabe, Ez du merezi. Eta adibidez, hau guztia, etzako nahi sartzen, kostatzezako nahi, bi hori bai beti eskusa ikesan dekena, ohitura horiek, bai, esken nik afaltuta gero beti laito, ajateiat. O nik bazkalduta gero beti loiteiat. Irabazitxo bada ondo. Irabazita balima ondo, baina hor daude bai gorputzak batzuk erresago, loditu, zimurtu, kikiltzen dianak beste batzuk baino, edo eskusak dia. Izan alda batzuk tendentzi bat eukitxi, beste batzuk eta harremonu beste tendentzi batzuk ez. Izan alda, nik ez dut esango hor ja endokrinuk eta auta besti ni baino geixa dakixe, baina janbariko galantik ez da. Hori beti zertu. Janbariko galantik ez da, bantzu zandek. Nik zerrile ikaten espailok ematen, ez te hori loitzen, ez da, inor ditxuko. Gero batzuk igual geixa eta tendentzi geixa bai, hori du da bai. Baina osasuntxu egoti, ez du beti jatekoakin jateku da, punto bat. Kirola da, beste bat. Deskantzu da, beste bat. Eta, zer da garrantzitsua, kirola itia o ariketa itia? Hau baitu, bota ez bertara eta ja zutatik kanpo ematezkiot bueltak, bestela basait ezaigu, bestela revuelto darren tortilla frantzesa egiten dugu. Eta guain hemen itetzen da, pixkak rematzeko. Gurin pixka bota, vale? Bueno, eta jendiai, kostatze zaiona edo nola esango ion, ze aholku emango izkion, jende horrei. Bale, lehenko adin berri eitxi. Etxin dagoen antzako, errezagoa ezin dein. Da gero, adin berri dauki ona, aprobetxetxo, baina egixe da. Kirola etxo izan momentu nezazela bakarrik. Hau da, bate madagazu, adibes, nita pili edo nita xarpa, edo ni bakarrik. Eta jarraipen bat dauk ariketak. Ez da, bueno, engoton hemendik bost, eta gero ez dakizerro, pentsaan bidot, ez, zu bagizu goizeko amaiketan adibidez, zu getxin ur boteia txiki bateaz, da kiroleko arropakin basaz, Txaka. Hori da. Zolutan aztek eta zeorduk arte. Amaiketan. Normalin, 21 minutuko kirola, eta gero beste guztiatzetik. Ordune, zu hor pres basa, gogo barik, zuk bakizu, horreukiko zule basaio hori, eta esatezu, bueno, hasien gonaz, eta 5 minutu usten bado, 5 minutu. Eta gero konturate zain dozula, eta bueno, venga, bixarbe bai, eta egun batzuk derrigortute. Dio, honetaz gain, norbaitek irekin zoze personalizatua nahi baik edo, ere bai eskaintzen dek? Ez dakat... Bota honea ja nahi bai. Ja, eta modun? Bai, bota ja. Ez daka kontsulta ikan, ez daka sare sozialetan, egon baiten jendia gontatzeko lekun bat. Sasoi baten eitxin eban, baina ezke egiz izaten batzut, ez dakat denborai. Ez dakat denborai. Hauxia txarna. Ez da ez neba laingo, baina ezke ez dakat denborai. Banakak horrek, askanin denpora pila terutetzu eta ez dakat. Bueno, orduan, akizue, amaiketan, eta baten, hortxe dengo ekin nigo, buru belarri, zue irakusten, ariketakin, gero gaina esan deuna, ez dala bakarrik ariketak itia, kontsulta, gauza, asko aldea. Baina, adibes, saioako jendia bai sare sozialetan eta galderak iteitu, igual sare sozialetan ondun baiten? Da gero niri pertsonaletik eta asko, da gero... adin berri ikusten da bene, igual zuri pasak batzu. Ikusten da pertsonak, iruer nahineko pertsona horrek, edo heldutasun punto batekin, lotzari barik paraten zaitxue kalin, galderak etxitzu zuen, eta hori anetzako fik barik onena. Eta hor hor galdetezte gauza pilo bat. Edo bizitzi kontatezte. Inoiz ez da berandu, batzuk esateko, eskeni alperri galdutan itxok, eskeni etzekize. Geixa, alde Eben hon bitartian, dabian kaganean. Alderantziz, egin ez da benak derrigortu geixa emizu zure buru, egin ez tozu egin da. Karo. Batzuk ez dakarre zertan jarri be. Ja, aprobetxatu eguen arte ingabe, buen itea. Horreti, derrigortu eta zenak horreti benetan. Bai. Bueno, ikusi egin ben gure gaurko platera izio etxoin zion, revuelto txua, vale? Guain hemen, petxai, zi gauza goxua dan, behitu hola,
Txuri ona. Txukunduta, betu, hemen erdi jautziko idana eta hemen ebai, zatik handitzako beste bat prepatuko gero, Hau, netzako, bueno, hau iretzako eta netzako bestia, vale. Aurrena bestia ematez egin barkatu. Bueno, eta bukatzeko hemen, kurruskari pixkat, horrela, gainetik eta platera indego osasungarria, txuguna, eta rasilloak ebai ez dia hundiak izan behar, ez da, bizita honetan, Ez. Tamainan. Hori da, platera beratagarren tamainak, platera eta pasu eta gero eta handixa duzen. Hor basio batzuk, Ni garagardo bat hartzea egunean, garagardo bat, garagardo ekizton katxarroan, horre trampaek, hori lau dituk. Hori. Bueno, launak, hemen gaurko errezeta, eskerrik asko horretatik, eta Eskerrik asko, egunero horretatik telebistan, Placer bat. eta honean tortzatik. Placer bat. Placer bat, berriro elkargin natia. Agur launak. Agur.